Egunon, arratsaldeon, edo gabon, ongi etorriak Furren Abe txiringitora. Nola egingo genukeen jakiteko. Baina gaurkoan sorpresa bat deko. Gaurkoan gazteei probatxo bat egingo diegu. Esan dugun modura, gaurkoan euskal kulturari buruzko galdera batzuk montatu dizkiegu gazteei. Segitu direnez. Horretarako, 3 auzo desberdin montatu ditugu. Bai, kaixo, egunon. Gaur hemen zestaugan gaude ikusian duzuenez, eta gazteren bat biratuko dugu, ea zenbat daki euskara kulturari buruz, galderak batzuk egiteko. Guazen gaztea biratzea. Barkatu gazte, galdera batzuk egin nahi dizugu. Zenbat denbora izango da? 2 hiru lau minutu. Bai, ongi. Eskerrik asko. Zelako osoa ez ez dago, A ber, segituko dugu Mikel Gaz. Mikel, zelan doa laukizetik gauza? Bueno, hemen gaude laukizen, beste pertsona baten bila entrevista egiteko. Eta Euskal Herriko kulturari buruz zer dakien jakin nahi dugu. Eta bueno, ea norbait hemen ditabilen ikusiko dugu. Hombre, apa! Bai, zer moduz? Hemen nago norbaiten bila galdera batzuk egiteko. Zu presango zinateke? Bai, beroa nopo asko, bai. Eta zelan da zu izena? Ander. Nirea Mikel. Bai. Momentutxo bat izango da. Sartu barrura, hemen otxaiten dago eta oazen barrura. Zein ondo, zelako herri polita den laukiz, gainera euskalduna da bai. Eta ber, azkenik Leire daukagu. Leire, zelan doa eguralde handi? Bueno, hemen gaude, Algortan, ikusi duzuenez, gaztetxo batzuei galdera batzuk egiteko, ea zenbat dakiten euskararen kulturari buruz. Opa! Nola hitzen zara? Ane. Bueno, galderatxo batzuk egin dizkizu? Bai. Bale. Lekuak jakinda, galdeterari ekingo diogu. Goazen! Bueno, txiko gara galderekin. Nor da Eusko Jaurlaritzako lehendakaria? Oraintxe bertan, pilarik ez. Ez dakizu? Ez dakizu. Hemengo lehendakaria. Oraintxe bertan... aurpegia sartu dute behin, izena darekin hori. Orduan non bizi den bez, ez duzu jakingo, ez da? Ez. Euskal Herriak zenbat probintzia dituen badakizu? Usteo 7, no? Direla, Zuberoa, Lapurdi, Behe-Nafarrera, Behe-Nafarroa, bat esan da, Nafarroa, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaia, no? Bale, hori ez horraza, baina esan aldi da zu zeintzuk dira? Bai, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, bai, Zuberoa, Nafarroa, Beira eta Nafarroa Garaia. 7, zeintzuk dira? Hostia. Euskal Herria, provintzia. Hostia. Es que no me la sé, tío, es lo peor. Que no me la sé. Dakizuna, ez dira behar 7, dakizuna. Bizkaia, Araba, Gipuzkoa. Bizkaia, Araba, Gipuzkoa, 3. Navarra. Navarra, 4. Zagizu gehiago? Ez. Hau, Euskal Herrian oso garrantzitsua da. Zein egunan da Euskararen eguna? Abenduak? Abenduak 3an uste dara. Ikastolan horitik egiten genuen abenduak 3an edo batean, abenduak lehenengo egunetan. Ideiarik ez. Zein egunetan ospatzen da korrika. Ere ez. Eta zer da korrika? Korrika karrera bat da, Euskara mugierazteko hau da. Euskara gehiago hitz egiteko. Bultatzeko. Hori horra harrapatu uste zu, ez dakit zein egunetan da. Bakit hemendik osasala logistik indela hilabete batzu, baina zein egunetan ez dakit fijo. Parte hartu 90 dana, baina ez dakit nuestran. Korrika eguna ez dakit. Ez dakizu, baina esan nahi dira zu adibidez zertan datza korrika eguna? Euskara sustatzeko eguna ez da? Nor da Maialen Lujambio?
Bai, uste bertsolari bat dara, no? Ondara gitxi gira segunduto txapelketa bat, eta hori, entzunako hori, bertsolari famatu bat darako. Zein da Euskadiko hiriburua? Ez da Vitoria Gasteiz. Zer? Vitoria Gasteiz. Vitoria Gasteiz? Gasteiz, no? Arabako Gasteiz. Zure ustez, zein probintzetan hitz egiten da gehiago euskara? Gipuzkoa. Ero? Bizkaian, uste dut. Eta gero ara. Bai. Zein eunuekotan, gutxo gara bera? Zenbat egiten du bakoitzean, esaten duzu? Zenbat, bai. Nire ustez Gipuzkoan ongo da hurbil 50%. Bizkaian? Bizkaian uste duzu 80tik gora bera eta Araban 30 piku. Laurogei da... 40, perfecto. Bai. Berdaki, Bizkaikoak izanik, Bizkaian ez dut entzuten hainbeste, igual gehiago Gipuzkoan uste dut izango dara. Hendara gitxo lan mutrikun, Gipuzkoako herri bat dara, eta hor gure edadeko gutiek eta euskatzen dira horien artean, así que uste dut Gipuzkoa izango dara. Zuretzako zer da euskalduna izatea? Horretaz debatean asko entzun da, nik uste dut euskalduna izatea da, euskaraz izateaz aparte hori erabiltzea, baina erabiltzea eguneroko bizitzan edo hori bakarrik ikastolan, irakasleak esaten dutelako, familian artean, lagunen artean erabiltzea. Euskalduna izatea. Nire txauko euskalduna izatea da hemen bizitzea, Euskal Herrian, edo eta bizitzeko zara, beste herri batean edo zerbait, sentimendu hori izatea, oraindik. Beste probintzian edo zerbait, oraindik, euskaldun sentimendua sentiaraztea, ez? Bai. Zu euskaldun sentitzen zara? Bai, uste dut, ontxe igual, gaztetan gehiago uste dut erabiltzen nagoela, eta ontxe sarra egiterakoan, igual lagunagatik edo dena dalakagatik, uste dut bitxia erabiltzen dela, baina, bai, nik uste dut euskaldun sentitzen da zela. Oso, no, euskara erabil behar da, Bai, alegin dugu gehiago erabiltzen, bai. Kirolei erreparatuko diogu eta orduan, hiru herri kirol aipatu aldaztezuz? Bai, adibidez sokatira melauk izan egiten da, eta talde bat dago, Gasteiz deitzen dena, oso famatu dela. Kampeonato asko irabazi dauz, mundu mailan eta. Gero adibidez, ari jasotzailea eta eskupilota, adibidez. Kotxak, Lokotxak, sokatira, sokatira bai. eta hirugarrena... Sokatira... Zer esan du atxotik hau. Nongoa, antzangoa. Hori da Makabiko galtzen da. Esan nahi du... Eski nala esan du. Joan Baserera zu nahi duzun lekura hau da. Baina ez fizikoki, hau da. Nahi bat duzu zerbait, egitea gauzak hori lortzeko. Eta bukatzeko, nori izan zen PNV-ko entxindaria? Entxindaria? No sortu zuen PNV? Joder, ez ait... Ez ait... Xabir Arana. Bale, eskerrik asko zure denboragatik. Ez horregatik. Galdetegia nahiko ondo ikusi dugu eta gure helburu honekin gaur egungo euskal kultura gizartean nola dagoen ikustea zen. Gizarteak dauzkan jakintzak, gazteak bereziki. Eta nire ustez nahiko ez da txarto egon eta zuen iritzia oso garrantzitsua denez, nahi dugu komentarioetan ustea eta kanalari suskribatzea.